kaixo, Xaber Mujika naiz. Duela urte eta inguru Xaber Mujika Costume and Space enpresa sortu nun. Eta, bueno, urratz bat ere programara Lasaie Berrozperen bitartez iritsi nintzen. Bueno, Xaber Mujika Costume and Space-en eskaintzen deguna da, arte eszenikotako obra batean, plastika eszenikoaren bi alderdi dala, eszenografia eta jantzitegia. Eta eskaintzen dugun zerbitzua da integrala, hau da, jantzi baten diseinutik ekoizpenen arte prozesu guztian presente gaude hirugarrenen menpe egon behar izan gabe. Zerbitzua zehazki da, zuzendari edo koreografarekin hitz egin, diseinu bat prestatu, eta gero ja neurriekin, dantzari edo aktoren neurriak hartu, patroiak egin, materialak aukeratu, josi eta entregatu, aldaketak egin eta estreno arteko laguntza edo. Hasiera batetan Gipuzkoako konpainiekin hasi naiz lanean, batzuekin ja erlazio jarrai bat edo dakagu hainbat proiektutan parte hartuz, eta gutxinaka ideia da zabaltzen jutea, ja bai parralera eta Arabara ja salto egin dut eta ja dator, bueno, momentu honetan Adiez Madridako proiektu bat egiten ari naiz. Eta orduan helburua da zabaltzen jutea eta ari izan ezkero beste pertsona batekin kontatura izatea enpresa barruan. Bueno, behin proiektu hori ja martxan jarri nuela, jaiotzosarekin batera, beste erlazionatuko proiektu bat hasi genuen, osa egin Mujika. Bertan, lan artistikoak oraingoz dantza lanak bere osotasunean garatzen ditugu. Eta bueno, nelan ikusgai dago xabermujika.com orrialdean Costume and Space-ekin lotuta dagoen dena eta osamujika.com orrialdean beste elkarte honetan sortzen ari geraren proiektuekin. Aprobetxatu nahi eta aukera hau eskerrak emateko teknikari urrats bat programagatik. Lasaie Berrozpeko Cristina Lasoro dinamizatzaileari oso lagungarria delako batez ere hasieran papeleoa eta gauza guztietan ematen diguten laguntza.